Denboraren oroimena esan nahi dago, eta erabaki genuen denboraren oroimena hori jartzea, emakume horien historia geratzeko estankauta, holan historian edo. Eta gero bai, erronkarieraz gehixen ezagutzen da esaldizia da guarpenari ezagu akabatan tenpra. Dala, oroimenari ezaiola denbora amaitzen. Bueno, ¿hasta dónde hay que llegar? Hasta donde va a ser. ¿Tú verás? Gukin du dokumentala Izabako Kurruskola Kultur Elkartekin dela bertako kultura elkartia, eta esan genetzen, dakagu ideia hau, zer iruditzen jatzue gurekin elkarlanian itxea, azkenen gradu bukareko lan enpresa edo erakunde batekin behar genuen. Beraiek oso prest egon ziren, eta esan zezkuen, interesantiak izan dira persona hauek, ze gu nahi genuen, batez nahi genuen bermatu euskeraz egongo zirela testimonizuak. Eta bai belaunaldi diferentietakoak, eta Baiarako herri desberdinetakoak. Bestela, igual leman alko zeban, Izaban bakarrik zentrau dira eta Baiara osoko realidadia ez da horita. Otsaian ez ginen eta ekaina aldian edo bukau genuen. Eta, otsaian martxoa horra eginen. Eta, esan da, justo pandemia, ezin zari herritikan urten, eta orduan, unibertsitateekin zozkunalako permiso bat, lan kontua gaitxik Nafarroara joan behar gina zelako. Gainera, Nafarroan ez bakarrik herri batera, Baiara oso batera. Eta horri bil ginen permisoekin bueltaka eta lan. Batez be dokumentalian reflejau dugu emakume horien errealitatea. Ez dugu emakume bat hartu eta honek itxen zegoen, zeitzen zeben emakumeek. Nara horiek Baiaratik juten dira zel nian, ikusten da ziren hori, eta gero zelan geratzen den orduan herrisa. Ze gizonak kanpuan dau, neska gazteak kanpuan dauz, eta herrisan zein geratzen da, geratzen dira amak dira zenak eta pertsonan ausisak edo gaixorik dauzenak, eta zentrau gara horretan orduan prozesu da zelan juten den jendia eta zer geratzen da Baiaran. Gero gidoia, esaten zebenen arabera ingenuen. Beraiek oso pozik dauz. Jende asko torri jaku, batez Baiaran presentau genuen zenian, esazpi herrizetan presentau genuen, batez emakumeak etorri ziren, eta emakumen ausisak. Gizonak 2 edo 3 emanaldi bakoitzera, eta listo, hori kuriosoa iruditu jakun. Baina ez dela beraiek oso pozik, asko torri jaku zen negar batian, eta igual emanaldi bakoitzian bat edo negarrez, baina guretzako hori bai da, como que zehozen lortu da, ailegau gara edo. Espero genuen igual Baiaran jendeak gotia oso eskertuta, ze azken finean landu dugu zehozer, oinarte landu ez dana. Baina gero hortikan kanpo jendia torri dara ez dakin nondikan ikustera eta lan, hori bai ez genuela espero. Azkenian landaren muko realidat kontatzen du, baina zentrau gara batez be erronkari barren. Orduan, ez dakigu, eukida benein beste nire oiartzen edo. Gauzekagun planteauta emanaldi bat eta 3 nitxun. Así que, ez dakigu besa Ibarren zelan eukida benein besteko reperkusioa. Saritza izan zen Kimuberri, dela unibertsitatean, Mondragon Unibertsitatean mailan itzen den gradu bukareko lanen arteko konkurso bat edo esan. Eta komunikazio arloan guk lortu genuen lehenengo saritza, eta bai. Urruñan ingenuen, gero Irurtzunen jarri genuen, baina lortu genitxulako alako kontaktu batzuk, eta gero badakagu beste bat Otsaialdian. Printzipioz horiek, gero Oianen herrixen Lasarten bai jartzen dugun, baina printzipioz horiek. Gero dakagu konkursuetara edo presentatzen dugun. Pena bakar presentatu aldiz, eta gero bai jarriko dugu publikoan, ze azken finean izan da historiz bat ez dena konta goin arte, eta zertarako gordeko dugu guretzat, azken nahi dugu danek eukitzia eskuragar. Nik behintzat oindakat gogoak gehiago ikasteko dokumentalaz, eta hortara dedikago alde izan edo. Naizta ikusi duten, ze alde ditu bai.